Denok ezagutzen dugu izen bitxidun norbait, baina Bizkaiko Morga herrian ia alderantzizkoa gertatzen da, izen arrunta duen norbait aurkitzea kosta egiten dela. Duela urte batzuk izen arraroak gustoko zituen apaiz bat zegoen herrian, eta berak erabakitzen zuen bakoitzari nola deitu. Apaizaren opari hori jaso duten hiru lagunekin izan gara. Begira zer iduritzen zaien beraien izena. Jaiotza liburu honi begiratu bat ematea nahikoa da, Morgan zein baino zein izen arraroagoak daudela ikusteko. Nik izena Kiriko. Beba Kirina. Baina ez pentsa izen bitxiena gurasoen moda zenik, Don Felipe herriko abadearen burutazioa zen. Hori abadie zetzen dominantetxu bizin zan da bera pentsatzen dugu izen bizien dugu beti. Fatima emingo xe hostien. Orduen, baia, ez zeben obezietan, zerak. Abadien, eguneko izena bini behar terriko danari. Da abadiek esan deutzienela, ez, ez joan isili izen honek izena, ze aitite, lehengu nin hil jako, da aitite Kiriko izen da honena. Da honek segiduen bideu tradizioari etzekoari. Gutxi entzundako izenak dira eta sarritan arazoren bat edo beste ere eman dute. Gustatu egiten izen, esaten, jentie preguntatu zen, zu ze izen deko zu ba? Eta nik, bueno, eno esaten. Berriten errepetidu behar leku guztien. Baina dena ez da txarra, Kirikok adibidez, irrati programa baten sari bat irabazi zuen behin. Ez dala unikoa dala tope duena eta premitxo etorreten. Orduen denporan 25.000 peseta. Inoiz arazoren bat izan badute, atzean uzten jakin dute eta urteekin euren izena harro zabaltzen dute lau haizetara. Neure izena esateko, ja, orgullo handiz esaten dut. Ni neure izena, ze ni baino izen raro hauak, goin, ize etxe guztietan dauz. Hola, esaten konfusión beta. Kalterik bat ez, mejorak ondia. Eta izen berezi gehiago ere izan dira herrian. Atenedor, Pulkeria, Rutilia, Kolumba edota Divina Pastora. Honekin guztiarekin argi dago Morga dela metro karratuko izen berezi gehien dituen herria.